Izan ere, lehen esan duten bezala, nahi baino gehiago atzeratu bada ere, gaur, ateak irekiko ditu Pelaioeneak. Ez dugu dudarik, mugarri garrantzitsua izango dela, bertatik sustatu nahi diran proiektuentzat eta Kalezarko auzoarentzat ere. Pelaioenea bi proiektun aterpe izango da, bata emakumean etxea, Usolgo emakumeen etxea, eta bestea auzo ekipamentuaren bilgune. Biek ala biek Kalezarko auzoa bizigarriago egingo dutela uste dugu. Batetik, esan, proiektu hau 2020ko irailean abiatu zala, eduki guzti hauek parte hartze prozesu batian definitu ziala, nor bere prozesu egin zuen, baina elkarrekintzan eta elkarren eskutik aritu ginen lanean. Elkar elikatuko zuten prozesuak izango ziralako, eta horta lagundu zigun Eluiarko lagundu ziguten horretan. Batetik, emakumeen etxean egitasmoaren ezaugarriak zehaztu zian, erabakiak hartu zian, ala nola, helburuak definitu zian, ze filosofia izango zuen, erabiltzaileak, espazioan antolaketa nola izango zan, funtzionamendua eta kudeaketari zegozkion hainbat alderdi erabaki zian eta horiei buruz hitz egin zan. Prozesu hortan, ekarpenak egin zituzten prozesu hortan parte hartu nahi zuten emakumeek, eta bestetik, Kalezarko auzotarrok ere izan genuen gure lekua, bilera horietan ere auzotarrek baitz egin genuen, definitu genitun, identifikatu genitun auzoak zeuzkan beharrak, horiek asetzeko ze espazio behar genitun hitzein genuen, eta horren funtzionamendua eta kudeaketari buruz ere zehaztu genuen. Hain justu, parte hartze prozesu hortan, proiektua aurkeztu zen, plaza hontan bertan, 2021ko martxoan, Eluiarreko lagunekin egin genuen hori, eta bideotxo bat grabatu zen, eta gaurko egunean ere bideo hori ekarri nahi izan dugu berriz ere plaza hontara. Gorragoa izan zen, eta zentzu handiago eman zion olako proiektu bati, ezta? Pandemia ez ezik orain ere behar degulako elkar zaindu, eta behar ditugulako horrelako proiektuak. Eta proiektu hauek komunitatea eraikitzen laguntzen dute, eta guztion zaintza bilakatzen den komunitate bat osatzen da zuzen ere. Alde batetikan, lujo bat irutzen zitzaidan proiektua. Batetik, udaletxea prest. Bestetik, subentzioa, zuen profesional bezala. Egun garrantzitsua da gaurkoa, mugarri bat izango auzoantzat, eta auzoko bilgune izango da eraikina hau irikitzea goazen hontan, horrek ere merezi zuen auzotarron omenalditxua.